Arratsaldeon Zumaiako Aitzuri pilotalekutik buruzko zesta txapelketa jokatuko dute bertako bi semeek, Imanol Lopezek eta Iñaki Osa Goikoetxeak. Bata 11 txapel eskuratu ditu, 10 frontoi luzean eta 11garrena duela 2 urte Bilboko Bizkaia pilotalekuan, pilotaleku laburragoan, eta gaur egungo txapelduna Imanol Lopez da, zuzen ere, iaz Bilbon jokatu zen final hori berak irabazi zuelako. Aritz Erkiaga tanto batez mendean hartuta, iaz Iñakik ez zuen parte hartzerik izan. Aurten bi zumaiarrak hementxe aritu dira etxean, joan den asteburuan jokatu zituzten final aurrekoetako neurketak. Aimar Aldazabal menderatu zuen Iñaki Osa Goikoetxeak, Kristofo Ola izan zen Imanol Lopezen aurkaria. Biek erraz irabazi zuten eta hementxe dira indarrak neurtzeko moduan. 21. gizaldian izan den pilotaririk onena Iñaki Osa Goikoetxea, eta azkeneko urteetan daukagun atzelaririk onena nor baino nor gehiago. Ibon Aldazabal, arratsaldeon. Arratsaldeon, nio. Gusto ematen du pelotalekua jendez beteta ikusteak, eta gaur bizi izango dugun giroan ikuste bete-betekoa izango dela. Bai, jentiek ikusten dago, ez? Final honetan pelotari oso handi bidaukogu nor baino nor, eta jentiek ez da nahi zen galdu partidu hau. Zahozketa egin dute, epaileak prest daude, Imanol Janguas eta Imanol Txoperena. Ibon Aldazabal, Daniako beste pilotari batzurekin batera Eguberriak pasatzera etxera etorria da, Euskal Herrira, eta non frontoian baino hobeto. Bai, gainera, honako partidu ikusten etorritxe, Ameriketatik directamente etorrilik espresamente partidu ikusteko. Hiru aldiz jokatu dute, bi final, hause hirugarrena izango da, lehen da bizikoa 2009an Goikoetxeak 30 eta 26 irabazi zion, 2012an 28 egin zizkion Imanol Lopezek, 27 2007an final laurdenetako partidan, beti lan handiak eman dizkio Imanolek, baina beti Iñaki irabazi orain arte. Bai, Iñaki, seguramente historiako pelotarik onena izango da banaka, ez da? Baina Imanol Lepe batez atzelari izeteko oso ondo jolasten dau banaka, eta horrek mondozun maitzetan argi ikusten da mogun beti emotza burruki. Iñakik beti azkenien aurrera atati alizen dau, baina, bueno, gaur be Imanolek emotetan gerrie, eta emoten dauen nivelo handixea Imanol Lepe irabazteko aukera edukikotu. Dena prest, lehen beriziko sakea, Iñaki Osa Goikoetxeak aterako du, hasi da 2018ko buruz-buruko finala. Sakea luze atera du, errebestez erantzun dio Imanolek, eta ezin izan du Iñakik pelota saskian sartu, aurrenekoa Lopezentzat. Bai, lehenengoko errestu pelota barrixea, ez da Iñaki jakin ondo nora jongo da, eta peloti apur bat velozia diaz hainketara botatza Imanolek, eta ezin izan dauz hartu. Eta pilota aldatu egin du. Bai, nik uste dut Imanoleri komeniakola peloti asko ez da izela ibilizta. Orduan beti zuke badarabilzu pelota bat eta kontraixo beste bat badabil, pelota hori gitxia ibiliko da, gitxia berotuko da, eta holan pelota motel haue edo barrix haue ibiltzeko aukeri aukiko zu. Estreneko sakea izango da Imanol Lopezentzat, ez dago ohituta atzelaria izaki, baina badaki ondo ateratzen. Mugan ibili da pilota, baina balekoa izan da, behera egin dio pilotak Imanoli, baina erraz hartu saskian, eskubiz jarri da Goikoetxea, errebotera pilota, handik itzuli Imanolek, Goiko! Eskubiz orain errebotea Imanolek, eta aukera izango du Iñakik, agintzen hasteko. Eraman Imanolek lehen da biziko ahalegina, frontixetik ero eta gertuago Goiko, itxakaren bila atzera. Urtean ingo horrek. Bai. Ezin, Goikoetxeak erasoan aditula unne oro, baina tanto azkenean Imanolentzat. Iñaki haintzen egon da, eskumia zor gero bota dago txitxakatopetan ondo bota txakera, baina eskapadi hartu dugu pelotiek, eta txitxakan bi herrien, justo horrebezain dago urten indau, eta Imanolek gero pelota horraz ondo gurutatuta eskumiaz errebotien, eta tantu ez hartutza.
eta huts. Aurreko bi finalak Hondarribian jokatu zituzten. Goi mailako ikuskizuna eskaini zuten. Egun hauetan aritu gara orduko irudia berriz ere ikusten eta asko jokatu zuten biek ere bi final haietan. Bai, akorten horrek final bisek oso maila handiko finalak izen zin, ezta? Gainera ez du eta ezkena arte inok ez bala jakin ez nork irabazikoan. Zake laburtxa marra izan da Imanolena, errebotera Iñaki Pilota. Atera da Pilota, Goikoetxearen errebote indartsua. Baina agintea oraingoz Imanolek dauka azze pelotaka bajo duen azea biaduran atera den saskitik hirugarrena. Bai, Imanolek beti jodau, veloziadiaz eta zinezen dago hartu. Iñakik sakie motx zamarrata dau eta Iñakik pasetie lortu dau, baina berape asko bota dau, salera asko bota dau eta gero Imanolek handik aintzi hartu dau eta hor linea derra hundixaz linea darra bota dau eta Iñakik ez izen dau pelota biskor hori sartu. Final asko jokatutakoa da Goikoetxea, 12 eta 12tik bakarra galdu du. Julen Bereikoaren kontra Donostian 2004 urtean. Bai, akortena finalura inok ez manpetzetan Julenek irabaziko danik, baina ondo jokatuan Julenek eta irabaztia lortuan. Uste dute gainera eskapadia etxe bala frontoien edo pixkat efektu arraru etxe bala eta horri lekoz kanpo hartu bala Iñaki uste dut, baina bueno, Julenek meritxu dan hasi da. Iñaki Osa Goikoetxea lehen da biziko tantoaren bila. Etxeko frontoian jokatzen ari dira biak Aitzuri pilotalekuan, gainetik pase dio Imanolek, azte hasiera eman dion atzelariak partidari. Bai, Imanol oso ondo hasi da, ez? Errebote zail asko erutxu eta errebote hau horre Iñaki pixkan nik uste dute ekiboka bindala, ze pelotiari junbiarin itxain izen baban, errez hartzeko mogun egon da, baina aurrera juti erabaki dau eta bere burue zubire laga dau. Atzo bertan jokatu zuten elkarren kontra bi hauek, baina binakako partida lehen dabizikoa Gernigan izan zen larun batean, desafioa Olak eta Lopezek 2-1 irabazi zieten, Goikoetxea eta Minbieli, eta atzo Donibane Loizunen ere gauza bera 2-1 nagusitu ziren Kristof eta Imanol. Baina atzokoarekin zerikusirik ez izango gaurkoak, oraingoz hasiera hobea eman dio Lopezek, baina asko falta da, gola Goikoetxearen errestoa, 5-8. Bai, zaki eluziate dau Manolek eta Iñakik alda moduen pasetie nahi zen dau, baina frontoi hau nahiko frontiz baju dauko eta oso errezkuten da pelotie Goikotoldora. Manol bost eta haut hasi da aurretik, bentaja handiz set honetarako. Jendearen txaloak Goikoetxearen zat izango ziren, oso atzetik dagoela ikusita. Horrekatua izan dadila partida, pentsatuko dute, ez bataren alde, ez bestearen alde daudenek. Lopezen sakea. Aukera ona errestoan. Aurkaria mendean hartzeko Goikoetxeak laburtxamar gelditu baizaio. Jokaldi egiten hasi da, baina txapapera dio iez eta lehen beriziko tantoa Goikoetxearentzat. Lehen beriziko pelota eskatu dio Mikel Txoperenari. Bai, atropaio eta Imanolek ez banpetzetan horren beste urtengo banik. Eta gero ja behin hortik jakin dago ez zibala gauza askoin eta dejadie botatie pentsa dugu, buena bada tanto alzalako izen eta justu-guztuen mala izan da, baina Iñakirentzako tantu eta oine zaki hartu eta agintzen hasi nahiko dago Iñakik. López. Egarra izan da, pelotaka da. Gelditu egintzaio pixka bat Goikoetxeari ezin hortik atera, 6-1 gutxi irandio sakeak Goikori. 2 sake atera ditu eta ez ditu aprobetxatu, ez lehen da bizikoa, ez da azkeneko hau. Bai, pelota horrek normalian urten bibanan aldin oso gitxi urten dau, eta Iñaki lekozkampo hartu dau, eta ezin zen dau buena erun. Bestelan pelota egokixokikoan bera dauken eskumako errebote boteretzu hori ateratzeko, baina motxkatu goko eta buena bezin izan dau erun.
bederatzi urte elkarrekin jokatuta daude Miamin, batak bestea oso ondo ezagutzen du, herriko semeak izateaz gain, eguneratuko tasunean ere tratu handi izan duten pilotariak izan dira, eta badaki bakoitzak bestea nun kaltetu dezaken, nun egin diezaioken min, eta oraingoz hasiera hobea Lopezek eman dio. Imanolek ezin. Labur gelditu zaio. Bigarren tantoa Iñakirentzat. Eta sakeari etekin gehiago ateratzen saiatu beharko du lehendabiziko set hau pixkatxo bat parekatu nahi baldin badu. Bai, horre pelotik ostabe oingoen Imanoleri, urten bibana baino gitxia urten dau, eta lekoskampo hartzitzen nien gatxizen da errebotie, buena erutie beta, eta ez izen dago isio behin. Goiko. Normala sakea. López. Oso pilotaka da indartxo izan da, baina aukera badu. Goiko etxeak ies egin dio. Sarera, zazpietari. Ez da ondo hasi. Ez, hori aukerako peloti euki dago Imanolek. Imanolek oso pelotaka da ondixo jodu da, baina asko urten dau. Eta horre eskumiaz mineitzeko aukeri euki dago Iñaki, baina ez dago ondo sartu eta sarera jugako zuzenien. Etenaldi egiteko aprobetxatuko dute pilotariek zazpigarren tantora iritsita. 2001an lortu zuen lehendabiziko txapela Goikoetxeak Ricardo Alberdiren kontra irabazi zuen hurrengo urtean, Berritxun bertan Bereikoaren kontra, eta baita 2003an lehen aipatu dizuegun finala Bereikoaren kontra hurrengo urtean, 2004an galdu zuen, gero Landerrek irabazi zuen 2005an, Goikoetxeak beste 2 jarraian, Bereikoak 2008an, gero 4 jarraian Goikoetxeak, Aritz Erkiagak Bilbon Egigureni, Egigurenek Enbilen kontra 2014an, Goikoetxeak Egigureni Deportibon 2005an azkenekoa, eta Gerostikako biak frontoi laburrean izan dira, eta duela 3 urte ez zuten inun antolatu, ez frontoi luzean, ez laburrean. López, tanto hau ere! Oso dela gaur reboti botadan Imanolek. Imanolek saki motxata da, bitxixe faltata da nahi dau, eta Iñakik resto ona botatza, txulara bota dau, baina Imanolek hortik errebotie oso ona bota dau. Meritxo handiko tantu da Imanolentzako. Gurutzatu iotza hor ondo paretien eta ezin izan dago Iñakik hartu. Orain arteko alderik handiena markagailuan Iñaki Goikoetxearen kontra, Imanol Lópezek hartu du 6 tantoko zuloa. Bai, hemen Iñakik aukera asko ez, zeta hori bazteko, txarten nikotxu Imanolek barkatu, zeta hau ez irabazteko. Rebotea, barrura, engainatu egin du Goikoetxea, 3 eta 8. Oso gutxi falta izan zaio Goikoren errestuari txulara joateko, baina nabarmen atera da pilota, eta ez du barkatu, aukera guztiak ederki probesten ari da Imanol orain arte. Bai, holan restetezun nine txulian bile, hor daukuzu ez, arreskatu itxiza, esposu topetan txulia, eta behi joten badaule lehenko, pelotiak asko urtengo dabela, eta ja behin hor aurrian zazpitxik aurrera erreboteetan da benin, normalien erreboteetan da benak entagia dauko ez, pixkate ondo erreboteetan da benak, badaki arma asko dauke, tantu itxeko era diferentea engainaute, barruen, ormabikue, erako pelotiak eratzek jako. Gero eta aurrerago lehendabiziko set honetan Imanol López 3 behar ditu lehendabiziko urratsa egiteko. Sake arroa, altura aurkitzea zen bere helburua. Gora joangote da, barrua. Begira, noraino joan behar izan duen Goikoetxeak, iritsi, eta tanto izango da. Bai, tanto da. Postura arraruen edun dauena, baina Imanole jaunrona botaten egon da. Iñaki buruz gain paseta, praktikamente lortu du, baina nik ez dakit nondik Imanole falta pitau da. ez dakit. Ia ikusten dugu.
Arritu nez ni bestela Imanol iritsiko zen, baina gelditu egin da. A ber. Ia, bat ikusten da handik. Bai. Ez da, falla baina. Bale, ez dugu ikusi hemen handik. Ni arritu nez Imanol gelditu egin dela, eta esan dut, iristen zen pelota horretara, eta horregatik gelditu nez arrituta. Bai, ez, ni pentsa bat erun indabela holan, postura horretan ez da izozelan erun indabela, baina ez dago, behi jo dau. Ez hori mala da, eguneko egunien. Goikoren gorputzak berak estali du pelota eta guk ez du ikusi, pelota lurra jo duenik. Frontizean jo duela bai. Baina ez zuen balio, lurra jo du lehen da bizi. 10-2 alde ikaragarria, ez ustean harrapatu du era bat Lopezek Goikoetxea lehen da biziko joko honetan. Aukera orain Goikok. Zulo handia zegoen hor barruan eta ederki ikusi du. Ikusi bakarrik ez, pelotan jarri eta nik uste orainoko jokatu duen Anton bakarra igual hau izango zela. Bai, hartuan nina Imanole preso gatu da hor zabalien, ziban kursauz, horre bestelan arriskuen jartzen dau beran burue, eta Iñakik hori aprobetxago egin dau, suave derre danaz barik bota dau barrure, atzeko huekoan tantu etxeko. Baina momentuz egitzen, Iñaki bera txartu baino zango nahan, Imanol da biela gauzak oso ondo egitzen. Ederra errestoa, oso pelota zaila eraman du Goikoetxeak, Txaloak. 11 aldiz txapeldun izan denarentzat, baina tantoa Lopezentzat izan da aurreko 10 bezalaxe. 11-3 zeinen ondo ari den Imanol. Bai, Dabil, zoragarri jokatzen dabil, ez? Dana biletxin ondo, errebotetik betantu getxu. Onguen el resto perfecto bota dautxula da, Iñakik aldabe moduen erun dau, era ikusgarri batetan, baina gero ja aurrien emota Imanol pelotia eta hortik Imanol ez da ekibokau eta ondo sartuta txakiaz tantua. 11-3. Kolore bakarreko lehen da biziko jokoa jokatzen ari dira bi Zumaiarrak Aitzurin buruz buruko txapelketako finala. Lopezen sakea. Asko zabiadura gehiago ematen dio Goikok. Sakeari. Baina oso aurretik da Imanol. Iñaki. Barrura. Ondo Imanol. Ipar egiteko keinua egin du, baina ez du engainatu. Txaparen gainean Goikok. Harrapatu Lopezek. Eutxi horri ere Imanolek. Goikoetxea. Ipareta labur gelitu zaio. 12-3. Egurra, lehen bereziko set honetan iazko txapela lortu zuen Imanol Lopezek eta gutxitan gelitu zen Goikoetxea hain tanto gutxi eginda edonoren kontra. Bai, izan inok espan espero, ez? Imanolek alban ez eta irabazi inungo du da ipari, baina inok espan espero horrelako erretz. Izan oso ondo itxudanak, meritxu handiko pelotia sartu dugu, eta izan esatut, Iñaki jokoskampo ikusten da, ez da zelan egin mine Imanolei, ze Imanol dana dabil ondo itxen da, pentsau biko dau, zer aldatu bidaben bigarren zeta honetan, bigarren zeta irabazi eta bintzete partidu bardintzeko. Atzo Domimane loitzunen, partida hasi aurretik Felix Espila, Iñaki Goikoetxea eta Irulok aritu ginen, set eta partidaren arteko desberdintasunak eta aztertzen, eta Goikok esaten zuen buruz buru pena zela alde handixamarra lortu ezkero, pero zerotik abiatu beharra, baina begira, ze pensatuko duen orain, berari komenditzaio kasu honetan, set sistema jokatzea, bestela, partida 30 izan aldiz, 12-3 galtzen hastea oso zaila izango litzateke gero buelta ematea maila handiko pelotari baten kontra. Bai, azken baten setak beti urbiltzen dau bi maila pertsona, nahitxe bat maila ondixegoek izan, urbiltzen ez, normalen beti maila ondixegoko jokalarisek eta bentaji hartzen da benin, gero horredi buelti mota zaila da, horren setetan enbeste bidar ikusi dugu set bate pareja batek irabazi bela erretz, gero urrengoko seta beste parejiek irabazi bela erretz, eta gero bat esenpatera, bostera, baina ixe muerte subita esaten da nadala, ez da. Oso etenaldi laburra egin dute eta berehala heldu diote bigarren setari, urtsetik abiatu dira biak. Zake ona. Goikoetxea,
bere jokoa eman ezin da dabil. Txapeldun handia. Lopez barrura, Goikoetxeak, honek ere postura berean ederki utzi du, eta behar bada, bigarren setari beste da batera ekiteko aukera emango dio lehendabiziko tantoa ondo jokatu izanak. Bai, erresto hona, gota Iñaki Giguli Manolek aide eta dana alban hartu errestu, baina bueno, errebotera lagatia pentsa daue handik minetxeko, baina ez da horren beste urten. Eta gero Iñakik ondo hartutan din, dotore amaitxu dugu barruen engainaute kostauaz. Goikoetxea. Handia izango da, irabazten duenarentzat Zumaian bertan bere herrian txapela handia jaztea, kutmin handia piztu du neurketak. Oreka gutxi izan du lehendabiziko setak, baina handi luzea izan diteke finala, bigarren joko honetan Goikoetxeak hartu du aurrea 2-0. Bai, pelota horrek egeixa urten biban, Imanolep hori pentsate ban, eta derrepetien ez dakini bote erraru edo indau, eta geratu inda guztiz, ez dut da izan dago erun. Momentu Iñakik aurri hartu dugu set honetan, eta ia mantenitzen badago hori, gero seta birazi eta deserpantie ikusten bagu. Goikoetxearen sakea. Lopezek rebotean jarri. Goiko bipareta oso ona, 3-0. Bai, ondo, ez da txarto horrez dago Imanolek, erditzulara bota dago, baina zabalera urteako, eta gero Iñaki Kostebaz jarriain rebotietan, preso hartuta Imanolei ez, bera zabalin dana gatu bazan barrun, ormabiko astantu duken. Resto, barrure urten badakon hori resto hori, asko hobi eukiko zen, porque handik Iñakik ez euken aukerasko gauza esko itxiko, baina zabalera urten da benez, hoxe ormabiko esartzeko aukeria motza, eta ondo bota dago Iñakik. Laugarren tantoaren bila, Iñaki Osa Goikoetxea. López. Garbi aterako zaio. Eskubiz lehen huts handia egin du, baina orain ez, begira nun jarri duen pilota hori. 4-0. Ondo Iñaki zakion batatean, Imanolek bota pareta, baina asko orduan dago, eta Iñaki mota zuhor aurrien erreboti bera dauken eskuma indartu horregaz, ondin dabe modun gainetik pasatza, veloziadiaz eta txitxak perfektu egotuza. Urte ikaragarri egin du Iñaki Osa Goikoetxeak, Gran Eslameko 3 txapelketa antolatu dituzte udan, 3 irabazi ditu, Osegorren, Gernikan eta Hondarribian, Urrezko Xisterak, Andor Biarritzen aurreneko aldiz aurten irabazi du, eta horrez gain, Zumaian eta Urreko Mastersa eta Mutrikun. Horiek guztiak irabazi ditu 2018an, baina garrantzitsuena gaur jokatzen ari den finala da, eta oraingoz Imanol López aurretik doa, lehendabiziko seta 12-3 irabazita. Hangoen txartu indago Iñakik ez, nahi izen dago dejadie, engainaute modun botatie, baina oso dejada luzie bota dau, eta Imanol erretzaldu da, eta gero ja bere buru esaldu dago Iñakik. Aurreneko tanto egin du Imanol Lópezek, bigarren set honetan. Oso mantxo joaten da, sake ateratzera. Bai, oso sake atateko era oso bidez berdin ez. Imanolep atzeratzi lortzen dago, baina suave pelotie goixen jo fronti zen, eta jausten laga eta pote ondixin daizela. Kambio Iñakik velozia esataten dago, eta era desberdin bi saki atzeratzeko, baina pixek efektibuek bardin. Lopezen jokaldia harrapatuko du Iñakik, eta orain aukera guztia berarentzat beste bipaleta bat eginda erantzun dio, 5-1 berotzen ari da giroa. Zumaiako Aitzuri pilotalekoan ikusi baitute buruz-buruko erregea piztu dela. Bai, pelota nahiko pizxe die, eta hor intenta daue botiaz botel handi zein de Iñaki zubixen lagatia, baina
baina Iñaki gizon handixe da eta erretzeldu da pelota horretara eta gero ja berak hormabiko botatza perfecto. Lehen da biziko setean 3 tanto baino ez ditu egin Goikok, orain 5 badaramatza eta aurkaria urruti xamar dauka gainera. López. Eskubiz gelditu du pilota Goikoetxeak eta ederki jarri errebotean. Lópezek eraman. Goikoetxearena ekimena. Hor geldituko da. 6 eta bat, orain bai, jokoa atera duela Goikoetxeak. Bai, peloti bizitzen junda eta Iñakiri pelota bixe komeniako ez, kasu honetan ikusin da Imanolek zelan errestu ez da jonatzeko paretera botaten, txuli etopetan, eta amarrera botatien eixa izen dau, ze bakixen amarrera txula botata jun eta espada sartan, jaoin dauen moduen peloti bizi, urtengo da bela asko pelotiek eta aukerako peloti botako zela Iñaki, baina, bueno, Iñaki amarrera botata gauza Iñaki mina hundi eixa hileke, orduan bere buru, bere eskuk lotute daukez Manolek. Goikoetxearen sakea erdiak egin ditu bigarren set honetan. López. Aterako da. Goikoetxeak dejada oso arroa egin du eta kanpora joan zaio gainera. Motzantzean gelditu zaio eta ez dakit ez entregatzeagatik edo egin duen, baina nahikoak azkarra izan da. Ezin da bena nik ustot, motxkatuako nire ikusi benik minik ezin da bela hain, esan da, bueno, bintzet arriesgetan nahi, dejadiko hori urteten bozte, pues tanto itxot, eta bestelan buena eruten bat praktikamente tanto egaldute dukez, era honeko peloti emotetzat Imanolei, así que hori pentsa dugu, baina, bueno, txako ondo urten, eta tanto Imanolentzako. Lópezek 2, Goikoetxeak 6 bigarren joko honetan lehendabizikoa, atzelariak irabazi du. Imanolen sakea, biak ahalik eta luzen ateratzen ari dira, baina ez dute oraindik faltarik egin, erantzuna, kanpora. Bai, oso sake honatatza Imanolek, atzera bastartute, handik Iñaki jaki ezin izan dago ez asko egin, eta esan da, bueno, ormaiko botata, ez da utxartu bota, baina kanpora joako. Zirte dozart egin duan, erreboteko zulotik Goikoetxe begira. Bai, ikusia, egin da bixepe, ja behin ikusia nine erako peloti ez daukela, esan da, bueno, arrezketan hori ez, barren nik usteot tantu egaldute dauketela, así que mintzeta arrezketen bago, aukeri daukete tantuen dauketxen ondo urten eskero. Bi tanto jarraian egin ditu Lópezek. Orain arteko sakerik onena, azken atera duena, hau laburragoa da. Eta aukera badu Goikoetxeak pasatzeko. Eskubiz nola edo ala, eraman du Lópezek, Goikoetxeak bipareta, berriz ere erki markatutakoa, 7 eta 3. Bai, Imanol asko urten dau, baina bera petza baino gehiago, da behin hori lokoskapo errepokotea da behin Imanolek, buena erunda balda modun eta Iñaki kortik hartu dugu leko nien eta Romabiko perfektu dugu. Zazpigarren tantoa bietako batek egindakoan esertzeko eskubidea dute, biek baliatuko dute urtragotxo batean eta berriro kantxela itzultzeko Zumaiako Aitzubi pilotalekuan buruz-buruko txapelketako finala ikusten ari gara. Zumaiarrak dira bi finalistak, lehen zatian atzelaria nagusitu da, baina bigarrenean aurretik Goikoetxea da eta oraindik asko falta da txapela norte eramango duen jakiteko. 83 pilotaka da gutxi, 26 minutu hasi direnetik. Bai, lehenengo setien Imanol izen da aginti erunda bena guztiz, cambio bigarren set honetan Iñaki dabil aginti eruten eta onio gau momentuen zinik esan zeinek irulik eban partidu hau etxeraz, bixe dabiz momentu desberdinean, bixe kata maia hona, así que ikusiko gu ondio. Sakea Goikoetxeak, errestoa Lópezek. Iñaki indarrean, Lópezek aukera orain, jokaldi egin berak eta tanto. Bai, Imanolek
resto ona bota dau, eta Iñakik bastante rebote egondan lekutik botateko, baina hartu dugu, preso hartutza barroko partien Imanolek Iñakiri, eta Ormaikue botata albotik, eta ez da aldu. Velosiariaz botada benez, Iñaki ez da aldu. 14 tanto egin ditu Lopezek, 9 Goikoetxeak. Galdutako gutxi orain arte. Bai, honek gehixenak egindako tanto egiten dizta. Hor ikuste dugu, final oso politxi ikusten gabizela. Sakez tantorik ez orain arte. Lopezek nahikoa erdiratera du eta eskubiz erantzungo dio Goikoetxeak jauzi eginda. Lopez. Zipareta berriro, hau ere, bai, Manol. Oso, ez da erreza holan Ormaiko botati, alboti botatezun nin, berak eskapai aztantu nahi dau, baina berez ez teguzu, olako kontrole handixe goitxi bera botatzen da bendin baina eskapai hartu da benez pelotiek, asko zagaldu da pelotia eta tantu egin dau. Oso puntu edarra. Azken biak biparetaz, hobea bigarren hau aurrekoa baino, 5 eta 7 gerturatzen ari zaio Lopez Goikoetxeari. Bai, arranka egin dago Imanoleko ez dabe, eta oin ez dutzen dabilez, eta berriro be. Atera Lopezek. Goikoetxea. Errebotera pelota. Goiko pasa egin du. 6 eta 7 tanto bakarreko aldea markagailuan. Oso ondo, Imanolek kriston errebotia bota, egosea ondisa zemotza, eta hain ez dut hori, Iñaki beste jakin jarri nora urtengoan pelotiak, asko gitxi, eta azkenin pelapatu baino gitxi urten dugu, eta ezin zen dugu, buena egun. Egun historikoa da Zumaian, bi Zumaiar goi mailako txapelketarik handiena jokatzen, bata txapeldun izango da, bestea txapeldun orde. Urte batzutan frontoirik gabe egon ziren hemen Zumaian, baina inor ez da horretaz gogoratzen. Dudari barik Zumaia garaia ez, horrezta. Lopez, betik gora, dator, bigarren joko honetan. Goikoetxeak errebotera, berriz ere jokaldia, eta harrapatu du. Zazpina partidako lehendabiziko berdinketa. Lopezek aixe irabazi du lehendabiziko seta 5 eta huts aurreratu ondoren, bigarrenean Iñaki Goikoetxeak hartu du aurrean 4 eta huts, baina lehendabiziko berdinketa oraintxe 7garrenean, azken hiru tantoak aurrelari batek firmatuko lituzkenak. Bai, izan meritxo handiko tanto bitxin Manolek ez, kasu honetan Iñaki paseta junda, baina arrestu botatza errebotera, salera eta zabalera, lekurik txarren aldosune bota kontradizioa, porque horre ventaja handixe dauko, hortik dana ikusten da, usunun zauen, nahi bada Ormabiku bota, nahi bada Barrure bota, nahi bada Batzera bota, eta Imanolek ikusi dagoa Iñaki preso daukela barrun, eta Ormabiku larregi arreskatu barik oso ondo bota dago, eta tantu egin dago. Goikoetxea, amorrazioz pilota atzeratuz, ez aldu ikutu, ez ontzat eman dute, baina gero ez du eramaterik izan Lopezek, 8 eta 7. Ikusi dago atzenengo hiru restuk errebesez bota dabela, eta ezin zen dabela izerrein, eta aldatzea pentsa dago, eskumiaz bainakik tranquilamente aldau errestau pasau bestia, eta hain emotza veloziaria ez dago espero izan. Hortxe ikusi dugu, ez da egitezote duen pelotak zazpia ikutu. Ez da, moten ban baietz, ez da klaru ikusi, baina, bueno, atropeia hoin daue Iñakik Manol eta barren betantu ditza. Bai, gule kutzen dabela, moten dago. Bai, ze horra aldatu itxutza traiektori zu. 8 eta 7. Goikoetxea. Lopez, kantxaren erditik. Errebotean Iñaki, bertan gelditu da, eraman ala ere Imanolek, aukera ala ere Iñakirentzat. Pasau inda. Gehiegi eta aukera orain Imanolek izan dezake.
Atzera etorri Goikoetxea eta berriz ere agintea errekuperatu. Orain bai. Kosta zaio, neurri hartzea erreboteari, baina Txitxakez lortu du 9. Bai, lehenengo kolondio perretza duki da, baina duki dago errez atzien horitzeko, baina pasau egin da, eta horre ez dutu jako apur bat, baina bueno, gero ez dago errebote aldabe modu, neuen da Imanolek izan errebotia, eta eroia bigarrenin haurin da benin, ja ez da kiokau, eta ja Txitxakea perfecto botau. Atzetik aurrera etorrita, bat egin dute markagailuan Lopezek eta Goikoetxeak, baina herriz ere aurrera begiratu nahi du Iñakik eta 9 eta 7 jarri da. Iñaki, deja da oso urrutitik oso ondo, 10 eta 7. Bai, perfecto botau. Hartu dau, Imanole albuen eki dau, eta ikusi dau, ondo botazkero Imanolek ez gule eukiko aukera ikeltzeko, eta efectivamente, perfecto botau, eta tantu esartu. Horre urratu jako momentu baten 8 eta 7 Imanol, baina bueno, Iñakik ez dabe jakin indaue partidai agintia hartzen, eta beste 3 tanto egin da, oin 3 tantoko bentajia. Giro aparta daukagu Zumaian, buruz-buruko finala bertara bizi izateko. Zake gaizto da zen, baina ondo eraman du Lopezek, aurrean Imanolek aukera orain. Resto ona, Imanolek, zulara. Goikoetxea zain, eraman, indartsu gainera, tanto. 11 eta 7. Bai, oso errebote, meritxo handiko erreboti Iñakik ez. Baju euki da, oainketan pelotie, eta kriston velozia diaz gurutzatu indago pelotie, eta Imanoleri oso pelota saia jarritza, da ezin zen dauz hartu. Indago alegine, baina oso pelota saia zan hori sartzeko, eta tanto indago Iñakik. Txaloak orain, Iñaki Osa Goikoetxearentzat 5 aukera izango ditu partida berdintzeko. López. Ondoren jokatuko du. Erki errebotea Iñaki Gartxe geldituko da, eta berdindu du neurketa 12 eta 7 bigarrena irabazita. Nola aldatu den Ibon Aldazabal seta lehen da bizikotik bigarrenera. Bai, da ikusten da publiku ez da, posi dauela, lehenengoko setien Imanolek argi eta garbi erun daue agintie. Bigarrenien momentu baten Imanol ondo ibili da, baina Iñakik izan jakin daue joku aldatzie, eta bere erara erutie jokue, eta bigarren set hau bastante bostantoko bentajiakin ondo irabazi dau, eta hoxe, zagoten mogun publiko posik, beste set bat desepateku ikusiko guleko, eta ikusitxe zelako mailako lehenengo bizeteku igun, normalien 3. haue ondinok eta intensua izango da, ezta? Nik pena bakarra daukat, Ibon, 3. bostera izango dela. Bai, politxe izango zen 3. haue ozta 12 izeti, ez? Oso maila ondiko partidu ikusten ga, eta beti bostera izen da, ez da moten denpori set hori elaboretako, eta jokue ixe, suertera izaten da bostera, eta baina intensua izango da bintzet, eta nik uste dut disfrutako gule desempate honegaz. Zozketa egin dute, eta Iñakiri egokitu zaio, sake ateratzea, eta pelota aukeratzea. Bostera izango da 3. eta bost egiten dituen pilotariak irabaziko du 2018ko zesta puntako banakako txapelketa. Goikoetxea, labur gelditu zaio, eta txapa pera botatu bi pareta. Bat eta huts López aurretik. Bai, Imanolek resto ona bota dau. Xixe praktikamente txula jo dau, baina txula jo bierrien justo hori atzeko pareta eta behian kantoi jo dau. Eta Iñaki ez dutza aldako ondo urten, eta bi pareta botatia pentsa dau, baina ez da guki errez botatia, eta beko toldora bota dau. Imanol Lópezek izango du sakea baliatzeko aukera. Bai, Imanolek saki luzi atabi dau, baina hori abantai aukitxe sakiana, aprobetxon bideo sakiana. Intentau Iñakik ez da isola pasau, eta berak atzinen peloti atzien manteni du aldala eskumiaz beti be, tantuan agintia eruteko.
Goikoetxea indartsu erantzuten saiatu da. López jokaldi egiten hasi, baina oraingoan ez du asmatu. Lehen bipareta guztiak ondo egindakoak izan dira, baina oraingoa ez. Oraingoa da importanti ez da. Olako zer gitxien, set motxien ezink ez fallo asko egin, postelan bestiai bentaja handitxe motetazu. Eta nahiko atzetik intenta dau jokaldi bastante zaila itxi eta txapara joako. Igu legote izango zen atzera botata intentau tantu elaboretie eta gero aukera hobi hauen peloti hartu, orduan bai tantu amaitzeko, baina bueno, txartu urteako eta baina Iñaki zakie. Gurutzatu eta asko atzeratu, zuzenean tantoa sartu dio Iñaki pelota biziarekin. Bai, baina oso ondo eta Iñakik atzien bastartute, ezin zen daue zelan be, Imanolek hori peloti sartu. Perfecto, atotako saki izen da. Sakez egindako lehen da bizikoa gaurko finalean. Bai, egizan ikusitxe zelako pelota dauzan, eta nahiko frontoi bizitxe ala sumaixe, neupe peteten eman geixa ikusiko benduele, baina hauxe lehenogoko izen da. Hau laburragoa, baina gaiztoa. López. Bertan geldituko alda, bai. Perfecto. Duña. Zula, perfectua. Meritxu handiko tantu Imanolek, hortik adeke hauxen bidea txula topeten badau, tantu egingo dago. Ez badau txula urtetan, topetan, eta sale botaten badau, Iñakirentzako aukerako pelotia. Baina, bueno, oso ondo bota dau txulara, eta tantu lortu dau, eta tantu bezain bezte importantia dana esaki kasu honetan. Azkeneko finala bi hauek jokatu zutenean, Hondarribian orduetetik gora ibili ziren, 30 zen orduan. Gaur 39. minutua betetzear eta partida bukatzeko oso gutxi falta da. Sakea Lópezek. Goikoetxea. Galanta eman dio. Atera pikin bat, eramateko aukera izan du Lópezek. Menpean dauka Iñaki Imanol, ona. Hiru eta bi. Hazen olako restu Iñaki, eselako oso ondo ate daue Imanolek saki atzeko paretera, da Iñakik atzeko paretien hartu, eta eskumiaz Imanol pasetie lortu dau ziugarrizko pelota kasuaz, ez? Horre erakutsi ikusi da Iñakik zelako inderra duten eskuma horretan, eta behin hori indabenik, gero bat tantu erara jarriako amaitzeko, eta oso tanto ona. Hiru eta bi, tanto bakarraren aldea dago markagailuan Iñakiren alde. Txikitu egin du pilota eskubiz. Tantoa bukatzeko aukera ikusi duenean. Sake ona hau ere. López. Errebotearen zain Goikoetxea, errebesez barrura botako du eta laugarrena era horretan lortu, 4 eta 2. Hiru aukera izango ditu Goikoetxeak bere 12. txartela lortzeko. Bai, Iñakik itzake ona otatzatzera kusaute, eta handik Imanolei saiatu da txulara altzen, baina jan horrantzetik oso saia da txulara altzi, eta ikusia moduen espasa txulara altzen, bota salera urten dago asko, eta gero ja Iñakik hortik jakin indau barrure errebote haute tantua nahitzia. Azken sake aterako du Iñakik. López. Ez du pasatzerik izan. Aztertutakoa ondo atera du hormatik Iñakik. Errebotera pilota. Lópezen errebotea. Iritsi da Goikoetxea. Lópezek aukera izan dezake agintzen hasteko. Atzera pauso batzuk egin Goikoetxeak. Ondo harrapatu du pilota. Gainetik pasa eta bukatu da. 12. titulua etxean lortu du Iñaki Osa Goikoetxeak. Partida handia eginda, biek izan dute irabazteko aukera, jendea zutik jarrita bi pelotarien lana sabitu nahian Ibon. Bai, partido ederra, ikusten da publiku ezelako gustora dauden, zelako txalosakorra dauden, izen da maila oso handiko partidu, ez? Bai Iñakik eta bai Imanole pixo jogatu dabe oso ondo, azkenien bat desepatien Iñakik erun daue
partidue, baina Imanol Lepe meritxu oso askoko partidu jogatu dau, eta ukitxu aukerak irabazteko, baina bueno, Iñakik gero 3. setien ate dau berain jokue, eta aprobetxau indau pelotie bizitxau dauela, eta horren bitxartez bota da beno erresto horregaz, eskumakaso horregaz eta partidea aurrera atati, eta bueno, txapeldun meritxu danaz, eta zorixonak. Bi pelota zail sartu ditu Goikoetxeak, lehen da bizikoa baztertutakoa, bestea azkena ikusi duzuen hori, lana gogotik egin behar izan du, pelotakada azkenekoan, aukera hau izan duen arte. Ez du alferrik galdu, eta hortxe duzue besoak zabal-zabal eginda, Iñaki Goikoetxeak garaipena oskatuz. Bai, ja 12. Esan duzu mogun, ez? Keragarria da hori, 12 bider olako nivelien jokatzi, eta politxe partidue, jentie gora-goraka, jentie posik, oso maila hondiko partidue, ontxe esatetzuten mogun, egiz esan, eure bixe die munduko bi pelotari honenak, eta bai banakabe munduko pelotari bi honenak, eta euren nivela erakutitxe, gustora ikusitzeko partiduagaz. Hemezortzi tanto egindako pelotari bakoitzak, asko zere lehenago jakina aurreneko setean Imanol Lopezek 12 eta 3 irabazi baitu, baina bigarrenean 12 eta 7 nagusitu da Goikoetxea, eta 3. balio zuen, 3. bina izan ditugu, baina azkeneko 3 Goikoetxeak egin ditu, eta garaipena azkenean final bakarra galdu duen pilotariarentzat, Iñaki Osa Goikoetxearentzat. Saribanaketa egiten hasi aurretik, pilotariak aldageletan sartu dira, eta txapela jantzi baino lehen garailearekin itzi nahi genuke. Ondoren izango dugu Imanol Lopezekin hitz egiteko aukera. Antolatzaileak prestakuntza guztiak egiten ari dira saribanaketari heldu aurretik, eta ea une batetik bestera txapeldunarekin hitz egiteko modua egiten dugun. Bai, gero partiduen ikusin da, ez? Zelan lehenengoko zatixen pelota peondiok barri samarrak egondi, ziren olako bizixepe, eta Imanolek horrek abantaia zan Imanolentzako, ez? Errebez ondixauako eta indergeixauako, errebezez eta indergeixauako pelota ixe da, eta beran jokoerara geixa urbildu da lehenengo zeta, eta hori aprobetxaute be, ondo irabazi hau lehenengo zeta, eta bigarren Iñaki behin bizitzu da ni, aginti hartu dugu, eta eskenien berak erun dugu partidue. Bueno, lehen da bizi Imanol Lopezekin hitz egingo dugu, txaloak kantxara atera denean. Bueno, Imanol, pena hain gertu izan da, ezin izan duzula lortzea. Bueno, pena niretzat, baina benetan pozik frontoia horrela ikusteaz, eta jendia pozik ikusteaz. Nola aldatu den lehen da biziko setetik bigarrenera? Bueno, pelota horrela da, ez? Ni hasieran oso konfiatu da zinaiz, bera igual nire pelotakin dudatzen hasi da, gero bere pelota, pixka bat bera gustatzen zaion bezala jarri da, eta bere lanak edarki egin ditu. Ezkenekoan, gehiago egiteko behar bada pelotaren bat izan duzu bipare eta bota duzu nola, edo? Bueno, ni pentsatzen dut, azken finean ere goiko irabazteko arriskatu inber dela. Lehenengo tantoanik egin dut, bigarrenaren ni nahi nuen egin bendaja pixka bat ateratzeko, bipare eta bota dut, txapa bera joan da, horrela da pelota, ez? Urteren batean lortuko duzu, azkenean Iñaki irabaztea. Bueno, hemen egotera goian, niretzat goia posgarria da, beak irabazita, azken finean bada Djokovic, Nadal eta beste danak, hor goian gaude denak, hau bere modalitatea da, eta nik parejetan gerra ematen segitzen saiatuko naiz. Zorionak zuri ere, Imanol. Eskerrik asko. Oietxek izan dira Imanolen hitzak eta Goikoetxearekin saribanaketaren aurretik ere hitz egin nahi genuke. 12. txapela lortu baitu Goikoetxeak. Zorionak, Iñaki. Eskerrik asko. 12. hau kerezpanago. Bai, oso gustora ez da, lortako emaitzakin. Partiduan azkenengo txampan eraldea atea da, tantuak, eta oso pozik irabazteatik. Imanol zorion du, egia esan oso guztua da bezalako pelotai bat irabaztea, pelotai handi bat,
maila oso ondia dakan pelotai bat, gerra asko eman ditena azkenengo urte hauetan, eta zoriontzea bakarrik bat. Hondarribian jokatutako finalak askoz ere gogorragoak izan ziren, gaur tanto on asko bai, baina peloteo gutxiago. Bai, esango izut, ez dakizu nahia, eta itzeko zen dutena, ez ni usten dut, pelotak igualetzela egokienak ere ze, oso biziak, eskapada, etzan banabaka jokatzeko pelota egokiena, ni usten neria naturalo, peloteo gehiago zehola, eta jokatzeko ere askoz egokiagoa zan. Bueno, gaur pini dituzten pelota zien hauek, eta hauekin jokatu bertzian bai aldeako edo kontrako, baina, bueno, azkenean partidera bastia lortu dut eta oso posa. Egun historikoa, Zumaiar, bi Zumaiar, bata txapeldun, bestea txapeldun orde. Hau ez dakit, zenbat urtean gertatuko den, baina beti ere gogoratzeko eguna izango da gaurkoa. Ba, nik uste bai, gogoratzeko herrian, jende pila bat hemen armailetan, bila apoiatzen ibili da. Ez nun Imanol txapeldun orde bezala ipiniko, txapeldun handio badala bea, kantxa barruan izugarria da bere aurka jokatzea, lehen izan dizuten bezala. Eta, bueno, horrelako partida gehiago jokatzen dian, hemen herrian, jendiak osatzen duen, eta horrela, danontzat ona izango da. Zorionak. Eskerrik asko. Txapeldun ordea ez, txapeldun handia dela Imanol ere esan du Ibon, Iñaki. Bai, Imanol posik hon bidaue mondabe maiaz, oso partidu darra egon dago, lehen ezagoten modun, eure bixe die munduko bi pelotari onenak, así que bai, Imanol esan dugu bata Nadal da bestia Djokovic, holan dago ezin nien batak irazilik, zein bestiek irazilik, baina izan Iñakik azkenien beran erara jarri da Imanolek esan dugu bizitxu da nien pelotie, jakin indau bere joku bat aten, eta bera merezimendu handiz, irabazli izen da. Pelotak etzezkio gustatu? Ba, izan ikusteako, Lantzimin horrek egon dizenak geratu itxezile eta pixkat eskapadie euki daue pelotak, eta azken batien eskapadie daukezunin, zuke espero dozun lekur ez doie pelotie, eta pixkat lekuzkanpo geratza, eta seguramente horregaitxik esango da, ez da lagon gustora, baina, bueno, nik uste hau txapela berak erundabela, eta horraz posik egongo dela, eta lasterre aztukoako peloten gauzia. Kristofo Olari dei egin diote, laugarren postua berak eskuratu du, 6 pilotarik hartu dute parte, aurten buruz-buruko txapelketan, Kristofo Olak, lehen darizikoa, Jano Dabazen aurka irabazi zuen, hemen bertan Aitzurin, eta aurrengo astean, Imanol, Egotezen kontra galdu, lehen darizikoa erraz, 12-6, baina bigarrenean estutu zuen Imanol. 10 kante egin erdindu egin zuen, baina azken diak López egin eta finalerako txartela berak eskuratu zuen. Hola, podiumetik kanpora gelditu da, eta podiumera lehen darizi igo dena, Aimar Aldazabal. Iñaki Goikoetxearen kontra jokatu behar izan zuen final aurrekoa, eta oso gutxi dira guri Iñakiri irabaztea lortu dutenak. Lehen aipatu dugu 2004ko finala Gulen Bedeikoak irabazi zuela Donostiako Carmelo Balda pilotalekuan. Sariak ematera Fernando Azkarate, munduko pilota batzarreko presidentea, Goiar Korta, Zumaiako alkatea, Jose Artetxe, pilotarien biltzarreko presidentea, eta Gotonen Bil, Euskal Herriko Pilota Federazioko presidentea etorri dira. Gotonen Bil bera ere Zumaiarra, urte askoan mailan ibilitakoa. Herri txikia, tradizio handirik gabea azkeneko hamarkadetan sartu garen arte, baina azkeneko urtetan oso emankorra, lan asko egin dute herri honetan zestaren alde, eta fruituak jasotzen ari dira azkeneko urteetan. Koskarik gorenean, 21. mendeko pilotaririk onena, 2001. urtean lortu zuen lehen dariziko txapela, geroztik beste 11 lortu ditu. Guztira 12 eta jokatutako finalak 13. Aitzuri pilotalekuan, txapelduna
Iñaki Osa Goikoetxea, 3. aldiz irabazi dio finala. Imanol Lopezi, lehen da bizikoa 2009an Hondarribian, 2012an Hostaldin bertan bigarrena, eta 3. gaur hemen Zumaian. Jose Arketxek, pilotarien Iltzarreko presidenteak odoigarri bat eman dio Iñakiri. Jendea oso pozik, pilotari hauek eman duten ikuskizunarekin. Finaleko kontuak hauek izan dira, jarraian 3. eta 4. postuak bereizteko partida ikusi ahal izango duzue, ikusi ezazue, merezi izango du eta. Hortxe dituzue, 3. eta 4. postuak erabakitzeko jokatuko duten bi pilotariak. Herriko Gorriz, Donibane Garaziko ordezkaria, Kristof Ola, pilotari veteranoa, eta Urdinez, Aimar Aldazabal, Berritxuarra, Bizkaitarra, irabazten duenak, podiumeko 3. koskara igotzeko orea izango du. Aimar Aldazabal, Ibonen anaia da, ez dakit ilusiorik badaukan partidu honetan, normalean finalera iristen denak zela horixe izaten du, baina kasu honetan ikusten normala zela Goikoren kontra galtzea, eta bere helburua hau irabaztea izango da, Ibon. Bai, Iñakiren kontra danak genkixen, Iñaki oso pelotari ondixe da, batez parejaka oso ona da, eta banakaka monstro bada, ez? Horregaitzi daukizan titulu danak, eta genkixen Aimarrek gauzako danak oso ondo emiko zitxule, eta Iñakik egun txarreuki, hori partidu aurrera atateko aukeri ukitzeko Aimarrek. Baina, bueno, Iñakik bere nivelien jokatuan, eta egixe esan, sotzan emon aukerari Aimarrei. Pelota berak aukeratu du, eta aurreneko sakia berak aterako du. Azken urteetan beti aurretik jokatzen ikusi izan dugu Aimar, aurten udan benipen atzetik aritu da, irabazi zuen Berritxuko torneoa Ormatxearekin, eta saskia aukeratzeko garaian zer hartzen du aurrelariaren saskia, atzelariarena horrelako partidua jokatzeko? Egixe esan, oin atzera pasadanetik banakakuen atzelarixan zestiaz jarraitzu dauz, egin de dau atzelarixan zestara, eta oin derrepentien naiz eta aurrelarixana zesta egokixau izen banakak jokatzeko atzelarixanaz geratu da, ez eitzeko hori moldaketa hori pasau ez eitzeko. Hasi da neurketa, huts egin du. Pelotak lurra jo baino lehen saskia sartu nahi zuen Aimarrek, baina ez du behar bezala jarri. Eta pelota berarekin segitzeko asmoa duela ematen du Olak. Horrek hasierako tantutan da pixkat ez tozu jakitzen nun kolokau ondo, ondiok ez tozu peloti ondo zautzen, frontoie apur bat, hasieran olako mota horretako faioek egoten di, eta kasu honetan eukiogu bai. Ola pelotari gora beratsua eta arriskutsua. Hola egun hona daukenin inon besteko nivela moleike eta egun txarra daukenin normalien oso nivel bajua moten dago. Orduan daukez zagune da berak egun honak eta txarrak eukitxiana, eta ikusiko guia gaur zer motako nivela moten da ben. Aimarrek ez dio hasiera ona eman partidari, lehen da bizikoa jasotzerakoan huts egin du eta bigarrena urruti jarri nahi zuen frontesetik eta altura gehiagi eman da pelota Goiko Koltxoira. Hemen gaizki jarrita daukate markagailua, Aldazabal Gorriz eta Urdinez Ola, eta uste dut horixe esaten ari zitzaiola Aimar epailari, baina oraingoz ez dute aldatu. 3. tantoa jokoan. Ola. Errebote ingurura pilota.
eramateko gai izan da Aimar, baina aukerakoa gelditu zaio Olari, ez du arriskatu nahi izan, pelota atzeko errebotera bidali, eta hirugarrena antxe lortu du. Finala bezalaxe, hirugarren eta laugarren posteko partida hau, 12 tantora jokatuko da set bakoitzean, lehen da bizikoan eta bigarrenean, eta hirugarrena behar izan ezkero, laburragoa izango da, 5-era. Bai, Aimarrek saiatu dena da errestuen Olari pasetan, ezta? Ondio peloti gaina barresi dauela. Lehenengoko bigarren tantuen Goiko Toldora horregaitxu bota hau, saiatu da pasetan aldan modun, eta Zumaiko frontoie Goiko Toldue nahiko baju dauke eta erreskuten da gora, baina klabia da Aimarrek Olari gainetik pasatie, partiduen zozer nahi da behin. Oraindik ez du pasatzerik izan, errebote honetan, eskubi zondo jarri da, tantoa menteratzeko aukera oraintxe izan dezake, eramandu Olak errebotea, berriz ere atzera, Goiko txapa holbela esan genezake, baina ontzat eman dute. Tantoa berarentzat, niri txapa iruditu zait? Bai, niri nintzako Goiko txapia jo dau. Uste hot, igule txapia barik pintxuri izango da justo bera, da ez man zaparra daikatako eta juezak ez daukiteu, baina bai, niri nintzako goin jo dau. Bai, argi eta garbi. Pintura txapa zer den, baina hotxik ez dugu entzun, baina egia esan guk toki hobea daukagu hemen epaileek baino ikusteko eta argia iruditu zaigu, errepikapenak gero erakutsi digun moduan. Bai, ez da izen pelotakaz, ona Aimarrenaz, nahi txeguna izen, pasau ingoz lan, da errebotien asko urten gotan olak, hortik saiatu idabena da txaka topetan bota, eta pasau da, baina, bueno, ondo urteako. 1-3. Aimarren sakea, errebotera Olak, oso aurretik, zabaldu pilota Aimarrek, altura gutxi xamar eman Olak, eta ez du pasatzerik izan, eta gintzen orain Aimar hasi da. Erdian pilota Bizkaitarrarentzat, atera zaio Olari, baina gora, bere burua urrera botaz, saiatu da errebote txukuna ateratzen, baina ezin izan du eta bigarrena Aimarrentzat. Bai, banaka beti ikusten da, normalien aurrien daukenak haintzen dauenak, normalien beti dauke tantu itxeko aukera hobia izango da errebotie batak ez da bela urtetan, besti ez da bela asko urteten da bela. Inoz engotzu erreboteren baten edo tantue, oso ondo errebotea dalako edo jugadan bota dalako arriskatute, baina normalien banaka aurrien hartzen dabenak eta batez be eskumi askartzen da nire haintzen, beti irungo daue haintie tantuen. Berdintzeko aukera Aimar Aldazabalentzat. Pasarik ez dago, sakea lauaren eta zazpiaren artean sartu beharko dute. Eskubiz jarri da Aimar. Da errebotetik, eramandu Olak, baina berriro agintari Aimar, deja da ona. Zaroak, Zumaiakoa itzuri pilotalekuan. Bai, ondo indau, hor ikusi dau, hartu dau eskumiaz, behitxu dau Kristof dauen, eta ikusi bain atzerako joeri hartu dela, eta bertan laga daue suabe, eta ez dauki Olak hori atrapetako aukerarik. 3 tanto jarraian egin ditu Olak hasieran, beste 3 orain. Aimarrek hirugarrenean berdinduta ditugu. Sakea luze ateratzen saiatu da. Gora. Lehen Aimarri gertatu zaiona, gertatu zaio orain Olari. Bai, hemen batez be honek aurrelarixek gainera be, aurrelarixan zestuaz ondiok be, saia dauko bestia ipaseti da baki prestuen zuzerretxeko pasau mitzala, eta lehen ezagoten modun, hemen errez boten dago Goiko Toldora, toldu hori nahiko bajue dau, eta seguramente pelotaka da bat baino gehiago ikusiko Goiko Toldora joten. Boskarren tantoaren bila, Aimar Aldazabal. Hola, oraingoan askoz ere berago jo du. Errebesez jarri da Aimar, txulara pilota. Eramatea lortu, baina aukerakoa gelditu zaio Aimarri nahi duena egiteko. Berriz ere deja da, ariatu da, baina pauso pare bat eman eta ikusi du ezinezkoa zela iristea.
Bai, horre hartzen da benen Aimarrek, tantu ondo hain du dau, oso ondo bota dutxulara, Kristofek aldabe moduen rebotia dau, baina pelota errez aldagatza Aimarrek, horre behitxu ondo ondun dauen, eta bai aurrera bota edo aurrera ikusten guzu dela atzera bota eskero, tantu etxeko aukera asko, eta egin dago tejada polit bateaz. Bostak eginakoak izan dira bi atzean, beste bi deja bat, eta azkena sakez. 5 eta 3 aurreratu da Aimar Aldazabal. Sakeak denak antzekoak, gurutzatuak eta errebote ingurura atzeratuta. Eskubiz jarri da orain. Ondo. Atera egin zaio Saskitik golari. Bai, esasun ezakien banakan importantia sake luzia tati ez. Atuten bozu motx, pasatzeko aukera asko duke, edo txulara altzeko bebai. Baina ataten bozu luze atzeko paretien badaukezu kontraixu errestetan, handik milagro ondirik ezin leki da behin. Eta aukera asko dukezu, zatuten modun, peloti leku onien hartu eta agintzen hasteko tantue. Lehen da biziko seteko erdiak egin ditu Aimarrek. 12 izango da, lehen da bizikoa, 12 bigarrena. Eta erdinketa baldin badaukete. Beste bat jokatu beharko dute, 5. Epaileak baimena eman. Eta atera du, Aimarrek, oraingoan hainbeste gurutzatu gabe. Hala ere, errebesez erantzun dio Olak, atera egingo da rebotetik. Aimarrek altura eman, bote handia egin dezan. Barruan da Aimar. Hola. Oraingoan errebesez jokaldi egiten hasi da, baina gehiago zabaldu eta kanporalde egin dio. Argi ikusi da ez da, tanto honetan zelan azkenengo 3-4 errestutatik Kristofek pasatzi lortutza Aimarrei, eta ja horren kabuz bera jarri da haintzen, eta azkenin tantu etxi lortu dugu. Azken baten banakan haintzen hasten baza, beti hilikezu faioren bat, edo beti hilikeu aurrelarise baingo kasu Aimarrei horrek guen urten batzen, esan dutzen hola, baina ja saia da holan tantu esartzi. Eta ez bada zer olako gertatzen, beti normalien beti guzu aukerie tantu ez eukitxeko. Ez zuen bere burua jokaldi horretan saldu nahi eta ziurte dozat egin nahi izan du jokaldia eginda, baina ez zaio ondo atera eta sakea berreskuratu du Olak eta badirudi pelota berria atera duela. Probatzen Bilipin aritu da. Bai, pelota berrizio. Aimar. Hola. Eskubiz. Eskarrak maikutu eta tanto. Zazpi eta lau. Bai, veloziai emotza Aimarrek eta boti Olak pentsete bana baino altu emotza eta ez da gustura aldu. Eskubiz indarra ematen ari zaio erreboteari aldi oro. Bai, honek egizan, bai Aimar da bai Ola, bixe die pelotari indartzuek ez, errebeza oso ona duke bisek. Aimarrek igulrestuen bentaja apur bat dauko, atzelarixan zestiaz da bienez jolazten, atzien da bienez jolazten, dauke atzelarixan alkantzie eta gero aurrelarixaren jokatzeko bai errebotie eta eskumiaz manejabilidadie. Orduan egizizan banakako, hori kualiade bi haundi batzako Aimarri izta. Baina Kristof naiz eta aurrelarixi zen eta aurrelarixan zestiaz jolaztu, inderra hundiko pelotarixe da, eta emote-motzazu pixkate zaki emotxa, errez pasauko zu. Zazpigarren tantoa iritsita etena egin dute, kantxatik kanpo dira pilotariak, baina berehala helduko diote neurketari. Ibon Aldazabal beste pelotari batzuekin batera Euskal Herrian da Eguberria pasatzen, Daneatik mordoska bat etorri zarete. Bai, 10 bat pelotari etorriga, batzuk Zalegin, Inigo, Bailo, etorrigaz batzuk,
beste batzukan geratu di, beste batzuk 15 segundoko oine oporrak Daniako frontoien, orduan bakotxak bera nahi da beneran aprobetxetxu batzuk jundiez Osier Kalifornia viajik eta eitzen, eta bakotxa baporrak aprobetxaute, guk aurten bebai, atxera oporretan etorteko, gabona pasetan etorteko pentsagogu, eta mengaz oso posik, Euskal Herrixen betiko modu, da ian bixen, 31an ja huelta hain, eta ian bixen, boztabe temporada barrixe azteko goguaz. Eta zuekin etorri ezten bat, zuekin joango da, berri bat, Goixerri? Bai, Goixerri, Kaitz Goixerri azten da datorren ian bixen, pelotari gaztie, barrixe, gogo handixekin dator, ikusitzate partido batzuk, eta giztan asko guztetan azten jokalarixe da, inderra dauko, esparpajo dauko, jugadak eta gozondo gotatzen da, berrebotia du bai. Proiektzio handiko jokalarixe ez, eta ara junde, ez da proiektzio handixe eukitxe, Dania jun eta eguneroko kineletako rimuen sartu ezkero, asko avanzetako aukeri eukiko dugu. Bengo igandean egin zioten agurreko partida Miruaitz pilotalekuan, berak eta Mantzi jokatzen zuten, Jon Goenagak eta Andonegik, eta oso unkigarria izan omen zen ekitaldia, hemen ikusi dugu, jende artean Goixerri partidak ikustera etorrita, eta bera bezalaxe beste pilotari asko ere bai, arazorik ez dauka, bisarekin, aita pelotaria izan da bera Anjaiba, Ameriketan Jaiba delako, baina beste batzuk bai, arazoekin dabiltza, bai oraindik joan gabe daudenak, eta bai joan eta itzultzeko lan nahi dituztenak. Bai, egon die danetaikuk, jentie berandu jundana, oindako adibidez jagoan Arbarte oraindik bizakin problemakin dauz. Trump presidente sartu zanetik igerri dugu immigrazioie asko gogortu dela Ameriketan, eta lehena bizauek segiduen aprobete bezena, batez be renovazioiek, oine horreri asko behiten daz, eta jente asko hori arazo asko moten. Eta hori danontzako da txarra, segu normalien 36 egon ginen gitxia ugaz jokatzen, eta ginela gitxia jokatzen, bere antzako, por supuesto, are juteko gukin eta ezin jun, pena hondiz izaten da, baina, bueno, ia danak ondoain, papel danak ondoain, eta segiduen laster badauka aukeri ostabe hueltetako. Eta joan gabe, aspaldi horretan baldin badabil ere, Jon Mandiola izango da ez? Bai, Jon Mandiola denporan dabil juteko aukeri, ez da jun naixen, ez da aukeri hondiek urten, ia batek lagaten badau, ia uekoren bat urten badau, egiz izan merezi dau jutie jone, badauko nivela sobran Ameriketara juteko, eta asko oso ondo perkoako nana juti. Baina ia bintzete Ameriketan edo datorren urtian Mexikoan edo, nunuen aukeran badauko, ja profesional eta etorteko jokatzen. 8 eta 5, Aimar Aldazabal aurretik, pelotea nahiko parekatua, tanto honetan, eskubiz min egiten ari da errebotean Aimar, ondo utxidi orain Olak. Berriz ere errebotatzeko aukera, berriz ere eskubia, baina orainkoan motz gelditu zaio, 5. tantoa, 6. Olarentzat. Bai, hemen ontxebe Ola agintzen egon da, errebesako datean. Inderra askorik emon barik, nahiz pasara heltzen be, edo heltzen basa pareta errez be, ez da isen asko urten, eta Aimarre horre 9-8 kuadrutan erreboteetan, hortik mine itxeko errebote ikaragarrexo ikubizu, eta oso gatsa da hortik tantu etxo, orduan Olak ondo jokatu dugu eta tantu egin dugu. Ordu laurden oraintxe beteko dira, beteko da, 3. eta 4. postuak erabakitzeko partida hasi denetik. Errestoa, Aimarrena Zulara bideratu pilota eta bertan gelditu da. Bai, hor ez dau fai hori, Txulara botaten dozu, hor ez dau sekreturik, hor ez dau pelotik urtengo eta tantu itxeko aukera asko, eta oso ondo bota dago, perfecto bota da Aimarrek eta Olak hortik esan zen dugu izan. 3 tanto falta zaizkio Aimar Aldazabali lehen da biziko seta eskuratzeko. Berdinketa bakarra izan dugu, Irunakoa, geroztik Berritxuarra aurretik dabil. Bai, Ola partidua aurretik hasi da, baina gero Aimarre partiduen gixo sartu dago, tanto gixoetan jarri da gintzen, Saki egizan oso ondo ataten da dabil, eta Ola ezin pasautu dabil, eta ongotan kasuen moduen, argi ikusi da harintzen hasitxe, hortik Aimarre Saki ondo hasi eskero Olak espotza pasetan, txitxakera bota eta tantu egin dugu. Ederrak izan dira azkeneko biak Aimarrentzat. Beste bi behar ditu, lehen da biziko
zatia bere alde jartzeko. Hor, oinataten da behemon Saki Luziatati hori klaubie da banakako batzen. Azken sake izan da agian, denetan luzeena eta onena, baina beste guztiak ere nahiko txukunak izaten ari dira. Oso urrutitik, harrapatu egingo du, eta aukera orain hola bentzat. Gehiegi eman dio. Eta aukera orain, Aimarrentzat mendean hartzeko, gola. Bai, Aimarrek ez dauk dejadie bape ondo bota, ez dauken gainera atzetik bota dau, eta inungo egizan motibori barik, baina bitxu, golak erresaldu da, eta gero bera pasau da errebesaz, eta Aimarrek erreboti hau pasati lortu dugu errebotetik, eta gero tantu egin du. Hala ere, 3 dejada egin ditu Aimarrek, lehen da biziko biak tanto izan dira, 3 ez, eta olak badaki hori egin dezakera, eta pixka bat aurreratu egin behar du, eta atzean zulo hau nahi eta nahi ez. Bai, hori dejadi botatezunin beti gero egongo da kontradixu horren hori eitxaroten ez, horren beti behatzien zulu ezabaltezun. Hora botatezun beste lekuen ezabaltezu zulu. Txaloak Aimarrentzat, lehen da biziko seteko azken tantoren bila abiatu denean. Bederatzean harrapatu pilota. Lehen bailen amaitu nahi du, aurkariari aukerarik eman gabe. Eskubiz berriz ere, zazpian. Ederra doa. Oso ona. Hasiera ez du ona izan, bi pelota argi utxe egin dituelako, baina joko erakutsi duen gero Aimarrek. Bai, ez da zie apur bat dubitatiba zida, ondio frontora itxekote bai, baina gero egizan aginti hartu dugu partiduana, Saki oso ondo ataten, eta horrek motza aukeri peloti olak ez pasaueran berari, peloti lekua honien hartu, batez be eskumia sartze da benin, eta ahintzen jarteko, ez? Behitxu hola nun dauen, aurrien asko atzeratzen bada dejadie bota, hor begin dutxu tanto batzuk, eta aurreatzen da nin, atzera bota txitxakeren bile, eta itxu tanto morru bat hola. Ondo jokatuteko zeta izan da. Atxeden alditxo bat hartuko dute pilotariek, bigarrenari ekin aurretik. Lehen esan dozun dejadie bota aurreratzeko eta atzien ueku eitxeko hori beti gure osabak itxeban gauza bat zen ormabikuaz, osaba Felizek askotan botatzen oso eskumie hona duken eta ormabiko asko botatzeko atzela izin dau. Eta askotan botatzen naiz eta aurrela ixe bota ormabiko eta ormabiko kartzen baban, azken baten esan proposito dana hori ormabiko astantu eitxi baizik eta aurrela ixe zabaltzie eta beti hartzean inin Felizek eskumiaz aurrela isetu da neuen edo barrure jun edo zabalien ordun barruen behueku elagatean asko eta ormabikoaz barik eskumiaz barrure botata asko betantu geixo ban horretxe gaitxik ez ormabiko asko bota eta aurrela ise zabaltze balak. Musean ere abatxe egin behar da, batzutan beti ez da irabazteko jotzen, baina beste zalantza izan dezan, nahaztu egin behar da pixka. Bai, hori da, nahaztu bida joko ez, beti era barrine joatzen bozu, hemen dana die listuk eta ikusitzen dago, honek hau itxen hor jarriko naz eta listo. Arduen zemat eta geixa Mariau eta zemat eta geixa mobidu jokue, hobetu izaten da. Osaba Felix aipatu duzu, eta gaur buruko txapelketako finala ikusi dugu. 3 urtez jarraian irabazi zuen Felixek 88an Gernikan, buruz-buruko txapeldun izan zen, urrengo urtean 89an konpa menderatu zuen, aurreko urtean bezalaxe, eta berritxun, etxean irabazi zuen 3. jarraian Adolfo Elixegiren aurka. Hori banaka eta pinaka handiak egindakoa da Felix Espila. Akorten horre partiduek, aurduen ume gaztien zen, eta umie, eta akorten zelako emozini horrek banakako partiduek idaziztuen. Gaina, 3 fronto oso desberdinetan, ez? Oso ondi horpe zailo edala. Bigarren jokoa astera doa Kristof Olaren sakearekin. Pelota berria atera du. Olak Lopezen kontra, galdu zuen final aurrekoa. Eta Aimar lehen aipatu dugu Goikoren kontra gelditu zela txartelik gabe. Pelota zaila eraman du, beste aukera bat izango du Aimarrek aurrean. Pauso bat aurrera Olak, baina atzera bota du Aimarrek eta hori ez da iritsiko. Bat eta huts. Hori da, ez, ikuste dugu zeta guazi da, lehengoko zetan moduen, Aimarrek
agintzen, ongoen restu ona bota dau, pelota barrexaz pasati lortutza zerai, Kristoferi, eta gero handik Kristofek ezin izan dauko izan dikein, daia baina agintzen hasi danin, atzera bota, azkenien tantu lortu dugu. Aurreko kanporaketan galdu zituzten partidak aipatu ditugu, baina partida bana irabazita iritsi ziren, final aurrekoetara Aimarrek Arberen kontra jokatu zuen, eta Olak Olaran menderatu zuen. Ez dakit Anaiak zer esan zizun, larri bilizen Arbe enditzeko. Bai, horbe bakizuz baztenan, normalien kinela bere alde dugu esan, eta horrepe presiño puntu jartzita, zaben entzuoten ez ni justu ezin izenan etorri, baina esan nioke Ameriketan eguen, baina entzunean partidu hona jogatu bela bisek egizan, partidu kompetitube, eta jokinepe gauzak oso estu jarritzala Aimarrek, ezta? Baina, bueno, azkenien desenpateko zetien aurrera taban, eta hamen dago, laugarren postio jokatzen. Eta beste final laurdenean, presio puntua behar bada Olaran egitzen zuen, favorito edo, eta garaipena beste dejada eder bat egin du Aimar Alazabalek, oso ondo zehaztu du txaparen gainean, eta txalo asko entzuten ari da, seinale ona izaten da hori. Bai, izan oso ondo jokatzen da ben Aimar, oso zentraute, jakin dezeran sekreta handi barik, gauza gatsa handi barik, zaki oso ondo eta ez da izela Kristofe pasau, eta handi gero baina agintea hartutekun, apur bat mobidu joku ez, batzutan dejadie bota, beste batzutan txakatopetan, eta oso ondo egiten dabil, eta ikusten da marka gaioen, aurretik daigela. Sake ona, gurutzatua. Hola. Aimar, botea eregin, eta gainetik pasadu, edartzu. Ondo, meritxu handiko tanto izan da, ze hola nahiko resto onda bota dau, bastante atzeratu dugu, eta oso atzien hartu dugu eskumia Aimarrek, hortik emote ban gauza asko itxeko aukerarik ez baleukiko, baina gotxi bera zabaleko bota dau, eta pelotiai boti ondixe erain, eta Kristoferi zubire lagatza, ondo indeko tantua, meritxu handiko tantua izan da hori. 13 tanto bukatu ditu Aimarrek. Sakez bakarra eta beste guztiak jokoan. 3 eta huts aurreratu da bigarren setean. Laburxeagoa aurrekoak baino. Hola. Aimar. Pasa egingo du orain Kristofek. Errebeze zabal-zabalean. Agintzen hasi da Kristof. Nahi duen egiteko pilota boskarren kuadroan. Arroxa marutzi, baina ala ere nahiko izango da. Ondo. Kristofek ondo jateo tantua inguen, berak aginti hartzi lortu dugu. Eta gero ondo manejau dugu errebesaz bota batzera, Aimarrek aldaben moduen errebotie dugu, eta gero ja leko onien hartu dugu pelotie, suabe, dejadatxue, tanto politxin dugu. Manuel Jangoaz epaileak eskaini dio, lehen atera duen pilota Olari, baina ez esan dio. Aimarrenarekin segitzeko asmoa duela. Bai, askotan ikusi dugu, lehen beran pelotiaz, bai Aimarrenaz da, bai beran pelotiaz, Aimarrek prestutik minitxetzan, ze zadotzuten mogun Aimarrek oin atzelari jokatzen, atzela izan zestiaz jokatute, berari pasetako aukera geixa dugu, bera paino. Orduan ikusi da benin pelota barrexaz, batez pelota barrexaz pasatzen bozu, orduan ez da errebotien beurtetan, eta kondenatuteza praktikamente. Orduan aldatin dugu taktiki, eta pelota usau hauaz eta bizitza hauaz, hortik ez dut pasetan. Sake luzea atera du, baina arresto ona izan da. Aimarrena. Hola, jokaldea, iritsi, baina mehatxua zuen hor, sarearena, eta bosta egin zaio azkeneko borrotxoi garri zela ematea. Bai, berez honaz pelotiaz nahi Aimarrek pasetzi lortzen botzabe, errebotien urten ingo da, orduan ez da pelota barrexaz modoko kondenatute, ondo errebotia da, Aimarre heldu inda, baina ez da sartzi lortu. 25 minutu oraintxe, 3. eta 4. postuak bereizteko partida jokatzen hasi direnetik, 104 pilotaka da. Azken baten partidu segun zelan doien eta ikusutxe zelan doien, beti aldatu bizu taktikia eta momentuz Olari honaz pelotiaz ondo da hori. Eskubitz erantzungo dio, oso atzetik Aimarrek. Hola. Errebotea barrura.
Ondo gelditu du Olak, indar gutxirekin naita. Ezker horma ikutu. Harrapatu eta orain tanto egiteko aukera guztia berea. Iruna. Bai, oingoen eskumiaz intentatu pasetia Aimarrek. Ez da erreza eskumiaz, inderra onditxe eukibida Iñaki goiko batek edo igulalkoan hortik pasetia, baina hortik pasetako inderra onditxaz. Eskure motza da, gero handik agintien jarri da hola, eta azkenien tantu edo berak egin dugu. Lehen da biziko seteko joera bera hartu du, baina alderantziz. Lehen da biziko hiru kantuak Aimarrek egin ditu orain, eta urrengo hirurak Olak. Errebes ez jarri da orain Aimar sakeari erantzuteko. Ola, barrura indartsu, iritsi da Aimar. Olaren errebotea. Aimar. Hori ez. Ez, ongoen, txula bota dau eta ja rebotien ez dago asko urten eta Olak ezin izan dago buena edu. Aurrekoan ez du lortu bere helburua. Errebote garbi xamarra izan da Olarentzat, baina orain txula ikutu eta asko gaiztotu zaio hor Kristofi. 4 eta 3 berriro aurretik da Aimar Aldazabal. Saskia behar bezala lotu. Eta saiatuko da Aimar, nola edo ala. Sakeari heltzen. Garrantzi handia baitu. Lehen da biziko pelotaka da jo eta gintzen asteak. Bai, hortako saki ondata bida. Hori oso importantia da, Banaka. Ezker horma ikutu. Hola. Huts orain. Aimarrek, Launa. Bai, Kristofen haitxe pixkat bajo gota ez, pelotia jausten ia pixkat lekuskanpo hartzen botzen Aimarrek, eta azkenin hori lortu dago ez, izan da pixkat ez da komodo behartu Aimarrek, eta faia hori indau. Sartzeko modoko esan, ez da oso saia duki, baina ja pixkat alte motu zuk espero zunan pelotaka zue, beti lekuskanpo hartitzu. Sake askuz aldatu eta orain Olaren txanda. Aimar. Asko atera da, eta pasa egingo du iaia. Entregatu Olak, eta nahi duena egiteko moduko pilota Aimarrentzat. Gehiegi. Atera da, eta Ola orain erasoan. Aukera ona galdu du hor Aimarrek. Bai, horre leko nien hartu dugu eta txakatoketan junda, baina asko gota dugu eta eskumiaz pasete zarinen be urten ditzen dugu. Eta gero Kristofek rebote hona lagatza, eta eskumiaz oso ondo rebote dugu Kristofek pasatzea lortuta eta bera botatza txakera azkenien. Bigarren joko honetan lehen da biziko aldiz aurretik da Kristof Ola. Lehen da bizikoa Aimarrek irabazi du 12 eta 6. Aimarren errestoa. Hola. Kanpora. Bai, ez dago, ez da zuzen bota, ez da esker paratik eta izo, zuzenien bota kanpora, ez da normala hori, ez da apur bat zuzen bota biherrin pixkat trabez edo botakoan errebezez eta efektue kanporutza hartu dutza. Hirugarren berdinketa jarraian, Iruna, Launa eta Bosna egin dute. Ordu erdi oraintxe bete da partida jokatzen hasi direnetik. Aimaren sakea. Ezker hormaren bila betiko moduan. Hola. Aimarre bote egin erazi nahi. Iritsi da Ola. Aukera orain berak. Eramatea lortu Aimarrek. Ola.
ondo jarritakoa, baina eraman Aimarrek, eta atzera egin behar Olak. Ez du ondo neurtu, aukera orain Aimarrek pasatzeko, eta hori egingo du eraman Olak. Eskubiz jarri da Aimar, bipaketa bikaina. 6 eta 5. Ondo, Kristof tanto guztixe onda, Aimarrek horre intenta dut zubixen lagati boti emonda tanto baten, lehen oso ondo urteako lako inguen ez da ekibokau egin da, eta Kristof leko nian hartutza, handik tantu edo minetan jarri da Kristof, baina gero horre rebote bat bota Aimarrek berari pentsete bana esotzela pasauko, baina bastante asko atzeratu da Aimarrek eta pasabitza, eta horre dena papela danak alderbestu di, danak buelta behin dit, eta Aimarrek jarri dagoa gintien, eta gero leko honien horma behikue bota oso ondo ez. Denetabik egiten ari da, dejada estantoa, txula, txitxaka, eskubizera ikusi dugu, bote handia eraginda pilotari, orain dipareta, repertorio polita. Bai, horre inspiraute, etorri da gaurtuen Aimar. Sake hona bere, aurrekoa baino laburragoa, baina indartsu eta ezker hormari neurria ez dio ondo hartu golak. Bai, hori seguramente ondia gaurreko tantu azpentzetan egon da, eta hori konzentrazio faltako falloa izen da. Haitxepezta onda zela neukidaben tantu eia eskuen eitxeko moduen, azkenin Aimarrak etzela tantu eta pentsetu dut hori pentsetan egon da, horre haitxekin dabela hori falloa. Zazpigarren tantoa iritsita, eskubidea badute gelditzeko, 129 pilotaka da, Aimarrek 72, Olak 77 orain arte. Etena egiteko aprobetxatu dute pilotariek, baina berehala itzuliko dira kantxara. Jokoan 3. postua. Bai, normalien banaka beti ongo die pelotaka da gitxi hau binakako jokuen baino. Logika dana dauko, binaka kantxa guztiak urtzeko, persona bideoz kantxa guztiak urtzeko, banaka persona batek urri dugu fronto guztiak orduen. Normalien beti tantu egizaten dimotxago ez leko geixa eta utzune geixa daukezuz tantu ezartzeko. Zumaiako Aitzuri pilotalekoan, festa handia bizi izaten ari gara gaur, lehen da bizi buruz-buruko finala, eta orain 2. eta 4. posturako hau ere, jendearen gustokoa izaten ari da. Bai, gustora da ez, frontorea torri eta honelako sarrerak ikustia ez. Azkenengo urtetan nik ustot leko askotara jente asko hurbiltzen da biela, eta horreri gezigeinkeke jaue jendiaren erantzuten ari dela, ez da? Horreri juku atabiako eta gauzak geixa eta geixa hori. Bizia dago pilota eta horri etekin ateratzen saiatu da Aimar, eraman du baina arriskatuta eta aukera guztia utzi dio Aimarri aurrean bukatzeko. Bai, zake oso onata dau, atzera, luzie eta herrimaute Kristofek atzetik gauza asko txeko aukerarik ez dauki, eta Aimarrek gero ja arte honin leko nien, behitxutza Kristof minuen eta ikusi honin zabaleran ueko ondixia duela, horma behiku asko arriskatu da harik botatabe, erretze sartutza tantua. Lau tanto behar ditu, 3. postuaz jabetzeko Aimar Aldazabalek. Hola! Ongoen, moztu bat adau, ongoen pasakotza. Aimar gainetik pasa eta 9. Errebota honain dau, izan Kristofer resto hona bota dau, aprobetxau indau Aimarrek sake motxata dela eta nahiko txula bota dau, baina Aimarrek oso rebote hona bota dau, asko bota bera itza eta bera Kristofer bezban espero olako bote ondixo itxi. Aimar duela gutxi izana da, beste egonaldi bat egiten Danian zuekin batera, baina etxera nik uste ja betirako etorri dela. Bai, igez Mexikora, gero, Dani atorri zan, igez Mexikora juzan, egizan lehengoko taiko partiduen boli apurtu banten doie, eta ezin izan izan disfrutau Mexikoko hor dauke peni horrena, han egizan frontoso egokix izan bere joko kualidadietako, eta bai, arrezkero, jatorri da hueltan, ontxe haitxe behizen da, eta ja uste nik hemen geratzeko.
Horregatik gehien bat esan ditut. Bai, hori da. Ni azken lehenengo osa baina itxu eta izan oso pozik gauzen txien danok adurre da arixola. Hortxe da, nun baiten osaba ikusten, ez dakit ezagutuko duen, osaba ez, aita ikusten. Hori da. Bai, hemen daue, hemen dabil eta hor biliko daue. Seguramente lo ongo da, lo itxi asko guztetako. Ez du kalkulatu Aimarrek errebotetik pilotan nola aterako zitzaion lehen eta tantoa egiteko aukera eman dio Olari. Harrapatu baina ez du jarraipenik izan, 7. Olarentzat. Bai da, hori normalien banakaka beste gauza bat askotak pasatzen dena da, saki edaukenak itxuratzen badau normalien beti saki gartzen da, 2-3 tantoko zerak itxitzu, segiduen itxitzu. Gero beste tantu erortzen badau itxi, gero berak itxitzu beste 2-3 tanto segiduen. Banakaka hori asko ikusten da. Eta guain Kristof itxu tanto bi eta urreratzen hasiako Aimarreri. Lehen bost jarraian egin ditu. Aimarrek ea zenbat egiten dituen orain. Kristof Olak. Asko baztertu dio sakea, baina moldatu da eramateko Aimar. Eskubiz erreboteak, gaizki, baina barruan izango da eta bote handia gainera. Suerte egindakoa. Nik uste dut ikusi pixkat atropeio eta pelotiek Kristofek, lehenko paseta errebotieta junda, da ikusi honien atropeio etzala eta hortik paseta ezin dabela erreboti hau, arrezkau inda, eta hormabiku bota daue holan suabe, bote handi seitxa, da izan meritxo handiko tantu izan da. Nik uste dut egoerik eraitzala hori botatie, baina nahitxe botatako tantu izan da. Ez dugu daukan merituak enduko Olari. 8 eta 9, 3. tantoa jarraian, eta berdintzeko aukera izango du. Aimarrek Eskubiz erantzungo dio. Olak jokaldia. Oso ona. Indar betxirekin, baina ondo markatu izkero, tanto izango zela jakin da. Bai, Aimarrek azkenengo resto bi errebesez botatxu eta bisek errebotien asko urten dau eta Olak errebotetik minitxeko aukeri auki dau eta ingoen eskumiaz errestetie pentsau dau, ia pasaten dauan, ez dau pasetie lortu eta gero Kristofek izan atzetik meritxo handiko kosta bota dau eta oso ondo sartutza tantua. Bigarren joko honetako 4. berdinketa. 9 ditugu. Sakea hartzen duenak abantailatxoa daukala erakusten ari dira biak. Lehen tanto bikainak egin ditu Aimarrek eta orain Olaren txanda da. Errebotea Olak. Ez du pasatzerik izan, aukera Aimarrek. Biak errebesez pelota errebotean jarri nahian dabiltza, baina oraingoa intentzio guztiarekin bertan gelitzeko efektuarekin jo eta gelitu da 10 eta 9. Bai, rebotie baten Olak Aimarrek ondo hartutza eta leko nien 7, baina errebesaz gero pasau inda, asko bota daue larrei salera bota dau eta hortik gero Kristofek velozitatea zerboteau da pasauta nien, baina tantu egin dau. Lehen bost tanto jarraian egin ditu Aimarrek, orain beste Olak. 10 eta 9. 40 minutu oraintxe bete dira. Partida jokatzen hasi direnetik. Eskubiz. Aimar. Ola. Oso atzera. Eraman Olak, gote egingo du. Sartu du Aimarrek. Ezker hor maikutu arazi, baina aukera guztia orain Aimarrentzat. Hor geldituko da pelota bi. Amarna. Bai, ondo hartu dago hor para bider bisek pasau indie rebotetik eta baina bestiek ez da lortu pasadan inbati gero bestie pasau da, ez da tantu amaitze lortu eta hor gero ja Olak azkeneko reboti esin zen dago ondo erun eta Aimarrek ondo hartu da benin leko nien agintie, ondo gota dago eskumie atzien txitxakera.
Honean berreskuratu du sakea Aimarrek eta horri etekina ateratzen saiatuko da azken biak lehen bailen eginda. Ba, importanti dago Aimarrek ondoa saki aprobetxau, sake luziata eta nahi badago jaz eta amaitxu eta partidu irabazi sake bi honek, tanto bi honek aprobetxau mikotxu eta batez bez sake ona atata. Sake Aimarrek, hola. Aimar, iaia pasazuen, baina jokaldi egin du eta ondo. Iaia pelota pasatzeko arriskua ikusten zen eta ondo aprobetxatu du bere momentua. Bai, ja bera petza baino gehiago urten dago pelotiek eta gainetik pasetan duki dau eta aldenin azkeneko momentuen aldan modun suave hormabiko botatia lortu dugu eta tanto egin dugu. Ribili da hor, baina hobeto ez dago bi pareta egiterik. Bai, meritxuko tantu izin da, hor goitxik hori botati ez da erreza. Bi aukera izango ditu, partida irabazteko Aimarrek. Lehen da bizikoa, baliatzen saiatuko da bada espada ere. Ona sakea. Hola. Aurkaria mendean hartzeko aukera du Aimarrek. Hola. Berriz ere rebotearen bila. Atera da. Eraman ozta Olak. Beste bat Aimarrentzat. Hori iritsiko alda, bai, baina nahi duen egiteko pelota du aurrean Aimarrek eta hortxe bukatuko da. Gainetik pasa, pelota errebotera, besoak zabal egin da, hirugarren postoa jabetu dela, ospatu egin du Aimarrek eta jozik egindako partidarekin Ibon. Bai, oso partidu gorobi egin Aimarrek ez da, sakien oso ondo ibili da, restuen be bai, eta aukeranak motzanin Kristofek ondo landuta gero leku honien hartu da pelotie, oso gitxi ekibokau da, ezta? Bai dejadaz, bai atzien txitxaka sartute, txula sartute, hormabikue, kostauek, danetarik egin dau eta dana ondo, eta partidu borobile egin de, hirugarren postue merezitxerun dago egizizan. Jokin Arberen kontra irabazi zuen lehen da bizikoa, Iñaki Osa Goikoetxeak irabazi zion bigarrena, eta hirugarren honetan, Ola menderatu du, 12-6 eta 12-10. 13 tanto egin ditu Olak, 21 Aimarrek, 3 pilota galdu dituzte. Bien artean, 81 pilotaka da jo dituzte, 88 Olak, 83 Aimarrek, eta iraupena ordu laurdenetara ez da iritsi, 43 minutu eta 14 segundu. Ibon Aldazabal, eskerrik asko, ondo ibili Ameriketan, bidaia ona egin. Eskerrik asko inigo, jaialdi politxeko zuile gaur, jente pilu egilia frontoien, eta oso gustora jongona bueltan Ameriketan, gaur ikusigune ikuskizunagaz. Agur, ez da zaleok, datorren urtean gehiago izango da hemen Euskal Telebistan. Agur!